euskararen garapena oso, nabarmena izan da, azkeneko urteotan, arkitektura eta tekniko aldetik. Hasieran guk ez genuen ez libururik, ez, inkluso hitz egiteko era falta zitzaigun ez terminologia. Guri etortzen zaizkigu atzerritako jende asko, ez, Erasmus programa horiekin, eta nik uste dut beretik ikusten dutela gauz berezi bat bezala, ez aintzineko bakarrikoi, baina nik uste dut badaukala kontemporaneidade puntxu bat momentu honetan. Telebistan barrun ere prozeso berdin joi gertatu izan da. Lehen denok egin izan duguna da esfortzo bat, pixkat gure bizitza euskaratzea. Gau hori gertatzen da oso era natural baten edo zuzen.